Esperientzia dala eta berez polita, batez be nik uste dut zoriontzekoa dela Aldundia horrelako programa bat martxan jartzeagatik, aukera ematen digulako ba, herritarroi gure aportazioak egiten ere bai. Eta baita konturatzen gara zein garrantzitsua gatan erakunde moduan, enpresa moduan edo herritar moduan kontribuzio bat egitea eta parte hartzea eraikuntza horretan. Bai, orduan, ardura partekatu hori bultzatzea, nik uste darantzako onura bat izango dela, programari dagokionez. Konkretuki gu parte hartzen ari garen proiektua dago enmarkatuta kontziliazioa eta berdinketaren garapenean. Orduan, gu konpromiso hartu dugu, hor jauzi kualitatibo bat egiteko enpresa moduan, nahiz eta konstiente garen ez dela pape erresa, zen eta papelean gauzak danok argi dauzkagu, danok ikusten ditugu onurak, baina gero praktikan jartzea batzutan zaila da. Baina horrekin konprometitu gara eta gure asmoa da hurrengoko urteetan erreferente bihurtzea gai horretan, enpresa moduan, erreka moduan.